eta lau euskalkiren bueltan hitz egitea, eta guazen hiru islarixak aurkestera denporaz be nahiko estu ibiliko garelako, bale? Garbiñe Ubeda Tolosarra, euskal idazlia, 2018tik, euskal idazleen elkarteko presidente, eta beste hainbat kontutan ibilianak, kazetaritza munduan, eta luzatu geik aurkezpena asko, baina hortxe itxiko ginuke, Josu Ximun Biela Beitia Mungiarra, askok belako taldeko kide moduan ezagutuko dozuena, beste proiektutan badabil, baina belakokin eukidau bereziki arrakastia, bai? Eta hiru belaunaldi ezberdinetako islarixak eukiko genituzke. Azkenik, Aritz Artola, Lazkaotarra, esan biharra dau, eta hau Aritz A plana ezinen zu, Josu Zabala salako B plana, baina ez zara segula guretako segundo plato bat izango. Josu Zabalak ezin izango da betorri, azken orduko arazo bategatik, bai, ez da. Sentitzen dugu, baina B plana zara, baina gure gu oso arrogauz zu hemen eukitziaz, Brigada Kriminal, Fiakras, Bizardunak eta gaur egun Unidad Alabesako taldeko kide. Hori da apurtxo bat aurkezpen egingo duguna, gero mai ingurua ordu betera inguruko tartia hartuko leuke, gero asmo dauko tartetxo bat iztea galderetarako, 8 herritarako fanin bigara, itxingo duzko kulturate, orduen ordurarteko tartia dauko geixen ez be, eta bueno, bukaeran itxiko dutzu egulako galderatxo batzuk itxeko tartia. Espero dugulako bukaeran izetia egokizena hortarako tartia hartzia. Ohartxo batzuk, erakusketia ez badozu ikusi bizitatu, bueno, ez da, akaso guk ondo esatia, baina uste dut ederra geratu dela, patxadas ikusteko moduko erakusketia litzake, eta, bueno, kamisetak bezalgai baditxuzue hor, eta Biona Tabernarako bizitaetan be, ondion izena emateko aukeria be badau. Eta azteko, hiru islarixei galderatxo batekin hasiko naz, hirurendako galderatxo batekin ez dok amaitu ekimena ezagutzen dozuen eta gaurko ze espektatibekin etorri zarien gaurko saio honetara. Batetik, ekimena bera ezagutzen dozuen eta ze aurre ikuspen daukotzuen gaurko saioakin. Motz-motzian, mesedez, Josu zuazitxa. Ia, entzuten da? Ez dut praurratik, baina. Bai, ontxe bai. Bueno, ni apur bete pareak egizista moduen etornaz, ni oso urdurik nahu ez naz solakoetan ibiltzen, así que, bueno, antiju batzuk darodaz diadema moduan, uleaz jeusteko, así que hori beharraru da, baina, bueno, hemen nean gusture, ez dut espero izena inbeste jente gotea, eta ez dut ezetuten pantue eta jokin, así que, bueno, ni ikisten atorra apur bete eta ikusten eta entzuten, berbaitzen duten aldi bardinean. Bueno, nik sorpresa ikaragarri hartu dut, egia esan da, inbeste jende ikusita. Ni ibiltzen naizen bai ingurutan, esango nizuke 10 baino gehiago, nekez. Orduna hau bezain urduri. Eta eraberian pozik ikusita bai rokak, bai euskarak, gaur egun badula tira dizu hau haindik ere ez, pozten naiz. Hau zandaritz. A ber, bai, entzutea. Bueno, ni banekin Josu Zabalan partez ni etorrita jende desente etorriko zala. Eta orduan alde hortatik sorpresa gutxi. Eta ekimena enun ezagutzen, baina ezagutuko dugu. Oso, ondo. Bale, ondo iruditzen bajatzue behintzat, ingo gotu dena, zuek beste elkarrizketa batzuetan, Euskararin bueltan emundako adierazpen batzuk irakurriko dutzuet, Garbine zurekin hasiko naz, eta horren inguruko, adierazpen horren inguruko, bueno, kontestualizazio bat edo garapen bat eskatuko dutzuet, bale? Gauzarik arruntenak Euskaraz irakurtzeko aukerarik ez badugu, horretarako ohiturarik sortu ez badugu, hori ukatzen bazaigu, nolatan izango dugu literatura Euskaraz irakurtzeko ohitura. Bueno, bai, hori literaturaren esparruan esana dago, ez? Baina berdin esan nezaken beste hainbat kontutarako ere, ez? Askotan esaten da, literatura lagundu behar da, kultura lagundu behar da, eta bestea lagundu behar da, bai, baina nola, eta askotan gertatzen zaigu, kultura eta euskara berezi egiten ditugula. Bai, jaurlaritzan, edozein tokitan, udaletan, jardunak antolatzen dienen ere, berdin. Euskara batetik dijoa eta kultura bestetik nik hori ez du sekula ulertu. Eta beraz, kontestura etorrita, literatura lagundu nahi bada, musika lagundu nahi bada, eta bar, lehenbizi euskararen egoera normalizatzen hasi beharko dugu, ez?
Hori da lehenbizikoa, eta eraberian nola normalizatuko dezu hizkuntza ez badezu kultura bere honea ekartzen, ze euskal kultura ere oso bera etorrita dago, ez? Azkenean zurrunbilo ero bada. Bata eta besteak elkarren laguntza behar dute, eta nire ustez ezin dia bereizi, naiz eta politikak gauza bereizita egiten dien. Oso ondo. Aritz Artola, zure adierazpen batzuk, ja urte batzuk badituen adierazpen batzuk, euskararekin badut alako barne borroka bat. Ni egunerokoan 90%ean euskaraz aritzen naiz, baina iraganean gogoan daukat ikusle gaztetxo ugari genituela kilometroetan eta bar. Eta gorroto nuen hori. Horregatik euskaraz abesteari beldur diot. Bueno, politiko transfuga bat bezala, esango ja ezetz, garai baten igual bai, baina ez nire euskarakikoa gehiago izan da gazte garaietan ia dana gaztelaniaz entzuntako musika zala, edo inglesez, baina inglesez nola da putaiak geneuken, ikenitu letrak espainolez edo gazteleraz, eta ja gaur egun, aspalditxotik, euskeraz, baina modu natural baten ez euskerari emateko olako simbolismo, ez dakit, ezer berezi adierazteko, baizik eta hola atea da, eta iruditzen zait gaina hobe itxetutela euskeraz, orduan horregatik ez doke arrazoimen gehiago. Ez atoz ados bera, zure adierazpenekin. Ez. Oso ondo. Eta Josu, zuretako azkena, entzuten ditugun talde askok ingelesez egiten dutenez, hasieran guk ere horretara jo genuen, baina denborarekin euskarara pasatu gara eta horrela jarraituko dugula uste dugu. Eroso sentitzen gara euskaraz abesten dugunean, gure ama hizkuntza izan da askoz gehiago sentitzen ditugu letrak. Ez diogu aterik izten ingelesa berriz erabiltzeari, baina gehiena euskaraz izango dela uste dugu, eta bestalde kontzertuetan eta sare sozialetan ere euskara beti izan da gure lehen hizkuntza. Ni ez naz akortan ze kontestutan esan egun hori, baina egia da, hasi ginenean, belakogaz, inglesez entzuten duzen talde gehienak, eta natural urten zen hori, esan izen, ez dakit, merkatu kontu bet edo, kauen guk ez dugu itxen musika, edo eskinen hasi horretaz bizitzeko eta horrek eusek, ez? Eta ateak irekitzeko eta irekitzeko badabe ez dakizu zela nin, ez dakiz. Musikariek adara bakarrik, ez? Eta gero egia da nik beste talde bat, beste proiektu batzuk dekotezela, lukiek da bat, eta hor da nahi dugu euskeraz, eta hor nik abesten dut, eta nik nik ez dut ikusten nire burue beste hizkuntza baten abesten, baina eske kontu natural bat da, oza, holan urten dugu, aritzek esan dugu montuen ez da zeuzer simbolikoa edo erabeaki politiko bat holan da, eta nik uste dut, ni hipokreta utzen azue bai, guztan jaztez taldeak euren hizkuntzan nitxea, gero guk belako gaz, inglesez itzen dugu piloa. Eta, ni guztan jatena da, ez dakit, Kacereseko talde batek, gaztelera zitzea, eta bertoko talde batek euskeraz. Uste dutelako askotan, ni behor barruen sartzen az, inglesez eta saiatzen ginenean, inglesa ez da nire ama hizkuntza, eta igual artea apurbet indartu egeratzen da. Era horretan, eta euskeraz naturala gurtetan jazte, eta sano politze da ganera musikantzako abestuteko. Oso ondo. Bale, guazen Garbine, beste galdera bat zuretzako. Roka euskaldundu ala euskaldundu zen Euskal Herriko gazteria eta biztaleria, edo alderantziz izan zen. Izan ere, garai horretan, 80ko hamarkadan musika gazteek pentsatzen zutenen ahotsa jartzeko gaitasuna izan zuen. Sei izan ordena. Ez dut uste rokak euskaldudunik ezer izatekotan batzun jarrera izan da oso kontuan hartu dana, ez da? Bueno, ez dakit, Roberto Mosok euskeraz kantatzeak izango zuen kolpe handi bat, seguraski, ertzainak euskeraz izateak ere bai, eta nik uste kolpe handi bat emantzula kortatuk, uste dut, kortatuk erabakizunean, taldea ustea, euskalduntze prozesu nahi zielako, eta ja urrengoak euskaraz behartzulako, beak ere euskaldundu zielako. Nik uste horrek zedarri bat jarri zula, ez da? Eta negu gorriak ekarri zula hori. Baina esate izu nik uste jarrera kontu badala eta batzuena. Eta gero bere kontestura ekarrita beste garai bat zan, orduan nik uste identitateak askoz ere indarra handigoa zeukan gaur egun baino. Gure identitate horren bila jende asko juntzan, aeka
peto zebilen, uste dut. Jendeak, Euskaldunak ez zirenak ere horren bila jo zuten, ezta? Uste ezin dela bereizi roka eta kalian gertatzen ari zana ere. Uste dut dena batea zijoala. Eta orduan, bueno, besteik gabe, uste dut Euskaldunaren grinak Euskaldun duzula roka, esango nuke izatekotan, eta garrantzia handia izan zula batzuen jarrerak, eta, bueno, gure jarrera, okerrezpana zan titulua ez da, neu gorriakena. Uste jarrera hori zala, eta ez hoiena bakarrik, bazan jarrera bat Euskaldun bezala agertzeko, Euskalduna naiz eta arronago, eta hori dana zegoen, gaur beste modu batea ikusten dira gauzak, globalizazioa hor dago, orduan ez zegoen. Bueno, hoxe. Aritz, zuretako galdera, gaztetan zeuk, zure influentzia nagusixenak zinak bintzat, inglesez eta euskeraz, inglesez eta gaztelaniaz sortu zinun, gaur egun baina esan duzu, eset, zela ulertu lehik, hasierako Lazkaoko, zure garai astapenetako Lazkao euskaldun hartan, zuk bereziki erdera sortzeak? Hombre, bat taldedanak zielako RRU betik zetozen taldek eta beste danak inglesak. Eta ertzainak zan entzutenun bakarra euskeraz, garai hartan. Eta geroztik entzun ditu talde askoz gehiago euskeraz, eta hor, ja, bai izan ez konstiente, ez datik, ikastolan idazlan danak eta dana egintzen euskeraz, baina musika neuken sartuta barron erderaz. Orduan, etzeon, beste opzioik, lehenengo diskotan etzeon beste opzioik. Eta zerk eragiten dau klik hori euskeraz sortzera? Naturalizatzea euskeraz abesti oso onak egin da bazeudela. Eta hoxe, honek esan duna, kortatu hasiziala euskeraz abesten, eta esaten zuela, ostez, posible da. Posible da, eta egingo deu. Bai, noski. Garbine, zure aitza. Igual, erantziko nuke, garai hartan asko, eta guendik ere, bazeon ustel bat, nire ustez, rokak inglesez behartzula. Edo, segurazki, entzuten zan gehiena inglesez zalako eta bar, ez? Eta moda kontu bat ere bazala iruditzen zait, edo behintzat sinismen hortatik egiten zana. Segurazki gaur egun regetona kastellano zin berdan bezala, behar bada, ez? Bazeon hizkuntza eta musika motarekin lotura hori behar bada, edo behar bada gabe beharko elukena, ez? Bai, egoten da, lotura artifiziala da, oso azalekoa da, baina, claro, 16 urteko gazte bati lotura hori esatea, hori ez da gola, nahiko zaila da. Eta, bueno, gaur egun baita, ez dakit, inglesakin daola gaur egun esango de mundu liberalan kontra daun jende asko, esaten, bueno, bertakoa, eta kilometro zero, eta paparrotxa hori dana gaitzen dianak, gero pasatzen da, oso gauza kurioso pasatzei, dala, nire seme alabak diela, kasi bakarrak, ataun bezalako herri txiki baten, nun bilduk irazteo gainea, suposatzen dala antiglobalista eta dana, eta ingleseko partikular batea, osea, gure gara jute ginen, nik bezala gauzu normala, jute ginen, partikularreta. Eta izatea oso ume gutxi jute ez dienak, esaten zu, bueno, ez dakit zer, baina zehoze ikena egia, de puto kulo, oso gaizki. Eta orduan, alde hortatik, ni baita oso desorientauta nago, zatik ez dakit realki hitzek noainoko balioa duten, zatik gero ekintzatan ikusten dena da, guztiz kontrako askotan, eta orduan galduta bezala sentitzen naiz. Eta berri inglesez hasi ere gena beste, hombre. Bale, Josu, zuretako, zuen belako ondako suposatu dut, zuretako pertsonaki 80. hamarkadakoak dira, eragile referente nagusiak musika deri dago kixonez, okerrez banabil, eta bertan inglesa asko. Zein da, segatik aukeratu zaben belako, hasiera batean bintzat, inglesaren aldeko autu hori segatik egin zaben? Lehen esan duten moduen musika hori entzuten gendun, inglesez naturala zan, tarareoan edo aguatzumeinik eran horre akordea jota, eta gane la letra, ni ez naz askotan fija izen hori talde inglesak dinien geuzetan. Baina, ez dakitxe hori txikitatik haitxeketamak de klas eta imindostiez, eta jode hori izan niretzako eta Fermin Muruzentzako, eta
danontzako izen da, ez dakit, itzela, ez da, gero, bai, igual topetan zu dinona eta auta bestea, eta dinez, jode, gero eta hobeto. Baina, ez dakit, gero bai, euskal, aritzen moduen nik ertzainak entzuten neuen euskeraz, bakarrik ertzainak itoiz be bai, guztain jaten asko, eta nire garaian baia berrik eta joten zeurien, eta bueno, pilo bat alde guazan ja euskal musikan, euskal eszenan, baina ez dakit nik ez neuen itxen eureka zain, igual be bai Bizkaitarra nazelako eta Bizkaiara zitzen zituzen tal ez ziren asko, edo ez dakit, ez diregon inoiz hain presente eta irratietan, eta orduen itoiz eta ertzainak ziren referente bakarrak euskeraz, eta hori, musika gehiena, osea, 90% ingeles esan, eta guk itzen den gendua post-punk eta hasi ginenean ingeles esan, eta hori zen naturala, ez dakit, gure abesleak belakon, berak ez dakit euskeraz, oin bai, baina, bueno, hasi keranez, eta bera Inglaterra eta bizitzen egon zen, eta berak ingeles oso ondo itzen zegoen, eta fonetikoki bebai, garai horretan niri txokaitzen doztizan taldeak ingeles ezitzen eta asentu, bueno, txarragaz, oin guztiz kontra nau, guzta itzen jazte bakoitzak beran asentu ukitzea, osea, espainol batek itzen badeu inglesez eta igertan bada espainola da, puta madre. Nire guztan jazte gero Pixisek eta 90. hamarkadako jenteak inglesez itxek eran eta gero gaztelera zausten dabe eta igertan jakie ez direla. Elvis Presleyk behitzen zegoen. Well hard, eta, jode, dinezu, jode, zela basentu ez da, ez pa benderen Latinoamerika, baina, ez da, puntutxu beteko, ez dakit. Para vender esan dozu, baina uste dozu inglesak horren beste ate zabaltzen dituela? Esan gurot, edo Cervantinoak edo espainolak Latinoamerikara begira, ez? Eskorbuto batek Latinoamerikan jotzeko. Bueno, es que diferente da Eskorbuto eta Elvis Presley, claro, es que... Argita garbi. Esan gurot, claro, es que musika guze bat eta musikan industria beste bat, eta garai horretan dana ziren produktuek. Osea, gu beste garai batekoa gara, guk musika itzen dugu, eta musika industriatik apurbet atz gauz, ezta? Garai horretan Beatles eta honek hasi ziren musika industrian. Eta, bueno, Beatles eta Rolling eta honek hasi zen euren kantak itzen, baina eurretik zan, bueno, produktore bat dau, eta zuek joten da zu, eta kanta honek joten da zuez, eta diskoak itzen dire, eta saldu ingo dire, eta hori negozio bat. Orduen, italianuek gaztelera askantetan be, hori hemen saltzeko, eta negozio utze. Ez teko zer ikusirik, berretan gauzenagaz. Ados, argitarri, 80ko hamarkadan musikak sekulako eragina eukizabela, ustot uka ezina dela, uste dozu gaur egun, eta galdera irekisa da Irurondako, gure dauenak hartu deixela hitza, 80ko hamarkadan besteko eragina dauko musikak gaur egun gizartean? Ez dakit, posibleki eukiko, gaur egun dana digitala da, eta hola, nire ganez, baina teknologikoki oso atzeatutan holako ni. Baina pentsatzek gizarte mailan, gaur egun mundu guztia jo kasko batzukin kaletik edo mobilekin entzuten eta latino danak eta hola entzuten musika. Orduan, iruditzen zait, igual hasta gehiago eukiko dola, bakarrik gu bezalako jendentzako igual gutxigo, baina nik uste musika hasta gehiago entzuko dela guain, zatik hasteko ordaindu gabe minimamente biltzen baldin bazea entzutea daukezulako, ez? Eta lehen zan, disko bate osteko pentsatu hartzen duen 10 aldiz ze disko eosi, zatik, disko bate eosi esan dizuelako gona dela, eta gero etxea jun, eta puta mierda bat baldin bazan, zan, meka... Bluff handia. Garbiña? Nik uste musikak sekulako eragina daukela. Sekulakoa, nik alabak ikusten ditut, 17-18 urte ditu batek, besteak 16, bakoitzak bere estiloan, baina musika beti dago, hor dago, eta sekulako garrantzia dauka. Tokia galdu dutena gugea, nik uste. Lehen 80ko hamarkada aipatu duzu, nik uste ados egon edo ez egon edo aparte sentitu errerreu betik edo nahi dezuna, baina musika, gure musika, hemen egiten zan musika, hortz egon, toki guztitan zegon, jende guztiak jotzen zuen kontzertutara, ondo pasatzera, ni zer dakit, ez? Gure kulturaren barruan zegoen oainez, orain digitalizazio osti hortan denatan guk tokia galdu deu,
ikusgarritasuna galdu dugu, bat edo beste nabarmentzen da, baina gehienak putzu hortan galduta. Eta ez du zeikusik inglesez kantatzeak edo euskaraz kantatzeak, Hor daukagu berri txarrak, ez da? Edo geneukan, euskaraz kantatuik bide aski zabala induna, ez da? Beraz, hizkuntza ez da arazoa, beste zerbait da. Eta hor daukagu guk arazoa, gure komunikabide, gure kultur teknikarik, noaino utzi diogun globalizazio horri sartzen, ez da? Netzat koska hor dago. Baina musikak sekulako indarra dauka, eta uki du, eta ukiko du. Josu, iritzi berekoa zara? Bai, eragine, dekola, eta indarra eukiko deuela, emetik urte askotara, eta ez dakit, formatu bet da, gaur egun bideoklipek eta asko dauz, eta formatu audiovisuala da, baina berez musika soinue, eragiten deuena zugan, sentimentu aldetik eta negarra erasi altzu edo adrenalina sartu, horrek geusek ez tozuz lortzen beste kontu batzutan, drogatan ez bada. Baina dinot, nik arteek ikasi dut ez, eta kuadru bet ikusteak oso zaile da negarrara izi egitea. Ez dakitxe, musikak puntua irrazional hori deko iraungo deuela horregaitxik. Eta gero, ez gara sartuko ze estilok eta ze eragindekon zen letrak gazterien, baina hori musikak iraungo deu horregaitxik. Ondo. Guazen apur bat roka eta larogeiko hamarkadan euskeria, ez da? Berriro gaira bueltatzera, arrasaten, eta ustot nahiko ukaezina dela, espunkak arrasaten mentzat ripek sortu zagoela, eta gero handik beste bat talde sortu ziela, rip bera abestiak ikusi ezkero, gaztelan askoak die 180 15 espada, baina badaz pare bat keinu, izan txapel gorri, edo beste abestiren bat euskaraz egitearen aldekoak. Uste dozue, halako joerie basauela bereziki 80ko hamarkadan erderaz hitz egiten zabien euskal taldien artien keinu bat sikiera euskarari egiteko, Garbine? Dudai gabe, nik uste garai hortan musika, nik ikusten nun bezala, ze noski hemen bi hauek musikarik dira, baina ni ez. Eta nik musika zale bezala itziko. Nire ez, Ez, zu esara musikariaritz. Nahiko insultante izan da ikustea musikari bezala nire buru, bihargo izen fabrika nazkarri batean jomarko nahi zen, osea que... Hori, ez ara musikaz bizi, eta musikaz bizi. Hau esan gabe nintzen lasai jongo. Bale, Garbine, jarraitu mesedez. Bueno, beraz, 80ko hamarkadaz eginean da euskara. Bueno, lehen esan dudan bezala, garai hartan identidade zapaldu hori oain baino nabarmenagoa zan, ez? Identidade zapaldu bat ginela, orain, ez dakit jendeak nola ikusten duen euskara eta gaztek eta bar, ez? Baina, orduan oso garbi zeon, eta oso garbi zeukan baita euskaraz etzekienak ere. Eta garbi zeukan, seguraski, keinu bat egin behar ziola horri, bertakoa zelako, ez da? Eta zentzortan, barkatu, galdera. Ez, galdu gara, ez, kontua litzake. Keinu horrek bereziki, eta gainera euskarazko, erderaz hitz egiten musika sortzen zabien taldiek, euskaraz keinu batzuk egiteari, hortaz enbien hitz egiten, baina beste galdera bat ikotut horren bueltan, uste duzuek keinu horrek, euskaraz egitearen keinu horrek jendiak eskertzen zituela? Nik uste du, baietz. Bueno, nik entzule bezala, bai. Eta hor, zer esan handia dauka, nun bizizean, ze kulturati zabiltzan, edo ez dakit nola esan, ez? Gu garai hartan, eta Tolosakoa naizela aipatu duzunez, guain ez dakit ja nungoa naizen, baina orduan bai, orduan oso garbi neukan, Tolosakoa nintzela, eta inguru hortakoa nintzela, eta gu izan ginen, ni baino 2 urte zarragok izango die, ikasketa guztik eta dena euskara zingenitunak, eta inor baino hobeto sartuta geneukanak buruan, euskara noranahikoa zala. Eta noranahikoa izateak esan nahi du musikarako jakina ere bai, eta punkarako zeatik ez? Orduan, ni enitzan bate harritu, demagun tortura sistematika ikusi nunean
euskaraz kantatzen, seguraski ez nun besterik espero. Enun besterik espero hori zalako, eta etzan ekintza politiko bat euskaraz egitea, zan zu euskalduna zea eta alakoxe agertzen zea, eta punka zertzan, punka jarrera zan, punka zan kolpe bat ematea mailari, ez? Nola ez dezu ba hori zure barrendi datorren hizkuntzan egingo. Nik uste guztiz logikoa zela. Eta guztiz logikoa irutu zitzaidan, eraberean, ripek, euskaraz ez jakinagatik ere, kolpe hori eman nahia euskaraz, eta horrek ustet hurbilduzula beste jende bat ere. Eta lagunduzula beste modu batea ikusten ere punk mundua edo guain parragura emango digu, baina ni oso gaztean itzanen punka Tolosan oso gaizki ikusia zeon, da batez ere abertzalek oso gaizki ikusia zuten. Horiek ziren drogaegituak, herria ondamendira eramango zutenak, eta bar luze bat. Orduan, nik uste keinu horiek ere importanteak izan ziela. Ados. Zuz gaineratzi buru señor Aritz? Ez. Vale. Bueno, asko ala izango ziren, eta beste batzuk ez. Vale. Ados. Gaur gure artien ez dau Josu Zabala, baina bote izen dauz ertzainak sortzerakuan euskara modu sirikatzaile baten, edo euskara sortu zabela sirikatzearren neurri baten, edo hori esan itzen da. Uste duzue gaur egun, Josu, zuretako galdera, euskarak badaukola sirikatzailetik? Zela sirikatzailerik? Sirikatzearen garai hartan, 80 hamarkadan ertzainak sortzean... Esalako itxen igual euskera... Esalako itxen eta puruak provokaziotik edo... Hombre, gaur egun ez dut uste dekola hori, ez da? Ez deko, oza, guztiz kontrakoa da, ez dakitz. Ez que, karo, nik ez dut bizi 80. hamarkada. Eta ni jaio naz beste kontestu baten. Euskeraz ikasi dugu beti, eta Euskal Telebista izan dugu, Dragoi Bola izan dugu. Wow. Bai. Bai, karo, beste mundu baten gure gurasoak borrokatu dabe horrentzako, ez da? Edo gure amamak haitxek katekesi euskeraz itxeko. Osea, orduen, ni eske beste kontestu baten jani honaz. Akaso garbinendako zan egokixoa galderia, zuke... Ez, a ber, esan hori asmoa, baina bai bizi zen zinula garai hori askoz gertu hau, ez? Hori objektiboki hola da, parkatu, baina holaxe da. Ertzainak autu hori aukeratzeak, baduko zutezu gaur egun sirikatzailetik euskarak ez daukala. Nik uste dut ez, zirikatzailego izateko, dependitzen du ze euskera, ez? Ertzainaki guztiz edo Gariri, nahi badezu, edo Josu Zabalai guztiz natural ateatzen zitzaien euskara. Orduan, zirikatzea ez dakitzen neurritan, ez? Hain natural ateatzen bazaizu. Behar bada, Zaramari puntu hori, Zaramak gehiago zuen puntu hori, ez da? Jakini gaina, Roberto Mosso barkatuko aldit, baina ez dut uste hain ondo itzeitezunik euskaraz. Orduan, arek bai, behar bada, bazeukan zirikatzaile puntu hori, ez? Eta behar bada bazun ere punkaren punka nahia azkenian, ez? Eta bai, baina ertzainaren kasuan nik ez dut hainbeste hola ikusten. Ez gaur egun nik uste euskera zirikatzaile deitzeatik izateko izan marko dala, ez dakit, Faltzeseko talde batek ez dakit ze partidu ongoan Faltzesen, baina UPN honezkeo atatzea euskeraz 3 abesti oso gutxi hitzein da, edo eskola makarrik ikasita, bueno, alde hortatik, baina hemen oso, hasi como balio politiko asko galduta dauke euskerak, baina nahiko normalizatuta dago, orduan euskeraz zirikatzea hemen gaur egun, indezkezu letra zirikatzaile, baina euskera beak de facto zirikatzea. Zirikatzailego litzake regetoia kantatuko balute, adibidez. Hoi da chill mafia batek edo, ez? Gaur egiten den musika hori, imitatu beharrean, edo rapa ere ez da hainbeste entzuten euskaraz, ez? Horre ongo litzaken eretzat zirikatzaile puntu hori, ez? Ados, Aritz, zuretako galdera, zuek pur bat brigada kriminalen brigada kriminal utzi eta folkaren aldeko autua egin zinuten euskaraz abesteko? Ez, bai? Ez. Bueno, nik ez, behintzet. Eta ez dakit bizartunaken euskarazia danak zekiten, baina ez zuten hitz egiten, eskolan ikasitakoa taula, eta
baina ez autoa intzan euskaraz abestekoa, baina ez folkeako aldaketa horregatik ez. De hecho, brigadako azkeneko diskaia dana euskaraz egin da dago, eta ez. Musika estilok ezin do determinatu hizkuntza bat, nire kasu behintzat, hizkuntza bat hautatu edo ez. Ados. Bale, galdera ireki bat ingo dutzuete danondako. Nondik sortzen da autua, kantu bat hizkuntza baten edo bestean idazterako orduan? Hau Josu eta Aritzen artean bereziki. Zaila galdera. Nik lehen esan dut motuen, nik ja ez dut aukeratzen, ja euskera zitzen dut. Gero, igual biherringot kanta bat, osta beringot esklagantak inglesez, baina, belako taldean Krisek itzen deusen, abesten deusen kantak eta berak itzen deusen letrak, inglesez, frantzesez, euskeraz erderaz itzengo dire, gazteleraz, baina nik itzen dut esenak euskeraz itzengo dire. Ez dakit, igual konfiantza asunto bat, bai, ja ez dut ikusten nire borue present, simple, continuous eta horretan historietan, osea, eta gaztelaniaz, ez dakit. Euskera sortetan duzte eta fuera. Eta hola, izango da, Lukiek talde batekot, beste bat, eta mungin oinbe beste talde batzuk gauzolan hasi barriek, eta nokitzen dugu euskeraz. Hori normalizau dugu, ni superarro nau fonetikaz, zelan entzuten dan, zelan ikusten da musika, ze igual hori, lehengo musika euskera zindakoa igual ez neuen ikusten, igual hain natural, igual ikusten neuen hori, ez da, roka eta euskera, igual konkaltzador sartut edo, igual ez, nire kontu dire. Eta oin ja ikusten dut, supernatural dana. Así que... Estiloak estilo, euskeraz... Bai, eta egia da hori reggaetoia eta horrek gauzek, oindik ez dala hain normala ikustea euskeraz edo frantzesez, ez dakitz, esan egon beharko olako limiterik. Egia da, hizkuntzak oso diferenteak direla, frantzesa rapantzako, ez dakit, super agresiboa da, portugesa oso politxe da, eta bossa noban asko ikusten da, eta nik uste dut, musika dela, eta gero gara estiloak, nire ez da guztan generoak. Ez dakit, hori igual musikari ontzako askotan ez da erreza, ez da galdetuten duzuen, eta ze estilo itzen duzu, eta hau eta beste, esketzuten dut hau eta hau, eta ni, personalki saiatuten naz, kanta batek baju betekonean alo de kiur edo saiatuten abotza diferente izetan edo bateria diferente, orduen, gero ez dut itzen SB super vanguardista, eta klasifika da hemen edo bestean, saiatuten naz, gauze diferenteak itzen, eta lia egin naz, eta... Lasai. Ondo, Josu, ondo. Aritz, zozer gaineratu nahi? Asko nola egiten liburutatik letra asko, eta, irakurtzen juten ez normalen bat euskeraz, bat erderaz, erderaz, espainolez, letrake horren arabera juten dira, eta, adibidez, Gregorio 17 idazitako, izan zen serie bat osoa ikusita gazteleraz, orduan ez duzu, hau natural juteko gazteleraz izan barrauke, eta liburu bat asko gustatu baldin bazait gazteleraz, baino itzulpen nahiko natural batin baldin bat burun euskera, azkenen letrak egiten die, ez liburu osoki hartu da baizik, eta sensazio batzuk utzi dizkizunak letran idatzi, ez da, orduan hortako ez da joten arazoik, nahiz eta gazteleraz irakurri liburu bat, euskera pasatzeko sensazio batzuk, eta gero horiek lotu eta kito. Hemen, debagoien emetzat, belaunaldi berrixen artean, loraldi bat bizi bada musika estilo batetik, rapa, trasha eta hortik dabitz, baina eta hizkuntzari begiratu ezkero, espainola da nagusi nabarmen. Hor, pasauleike akaso belaunaldi berri horrek hasierako espainolez sortzeko itxura hori aurrera begira akaso aldatzia, punkarekin pasatu zen moduan. Nik usteia ez. Nik usteia... Euskera ez emat urte emango nizkion bizirauteko, baina 200, eski oso hipotetikoa da, baina, eta, taula seituta, gaztelerare hilko da, eta nik uste nagusitu gala, inglesa danen, eta punto, lehen esan deten gauza horregatik, ez?
Zatik ikuste ditut generazio berrik, nire generazioko jendea obsesionatuta inglesa baldin bazan bezala, zure salbaguarda, eta ez dakit, iruditzen zait askoz katastrofe handi bat baldin bator, erresagoa izango ala, zure seme goio batzuk hiltzen jakitea, inglesa jakitea baino. Baina, bueno. Askoz praktikoagoa bai, ez da? Bai, nire ustez, baina, bueno. Nola hemen 1000 urte pasakoan, ez dakit. Oiok igual ez existituko ez dakit. Ni antipodatan nago, bastante. Garbiña hor, zer hitze auketzu, belaunaldi berrixek adibidez, Baiara honetan nahiko nabarmena da, ez? Rapa, trasha eta horreik, eta oso naturalkin, joeria bintzat nabarmena dela, espainolez sortzearen. Zer irakurketa etxen duzu horren inguruan? Bueno, nik uste dut, edo uste nahiko nuke, etorriko dela buelta, eta etorriko dela gogorra. Eta inglesarekin guztiz ados nago zurekin, ez dakit ze muturretaino jungean, 2 urteko umeek ere inglesen apuntatzeko, nahi erokeri ikaragarria irutze zait, eta eraberian globalizazioaren aurka, eta oidanak guztiz ados nago. Euskara hilko danik hemendik 200 urtea, espero dut ez ez. Gero, gaztelania dela eta gaztelania oso invasiboa da. Ikaragarra invasiboa, inglesa ere bai, noski. Baina ez zait iruditzen hainbeste orokortuko danik inglesa. Eta gaztelaniari, ez dio, loekuak enduko, iruditze zait, precisamente oso invasiboa. Bueno, igual da nahi detela hoi pasatzen. Baina nik uste hortaz ere ohartarazi behar dela, ez da? Gaztelaniak daukan indarra ikaragarria da, eta ze invasiboa dan, da nik hori ondo dakit endaian bizi bain naiz. Eta han, esango nizueke, hizkuntza nagusia gaztelania dela, gezurra badiru dire, ez da? Hain da, invasiboa ez gehala kontuatzen, da egia denak inglesai begira, nire ustez, mugak jarri beharko litzaizkioke, segurazki gaztelaniari, ez da? Eta zesanik ez, hemen, ze endaian ez, baina hemen bai, koofiziala behintzat bada, eta bar, eta bar. Hombre, eske hemen instrumentuk daude muga jartzeko, gero beste gauza da jarri nahi dien edo ez. Hori da. Hau da, berdin dio PNV batek edo Bildu batek ingo aldimazon Bilbo baten kriston mugak jarri gaztelaniai, iraziko gozan alkaldian PP, o PSOE, zatik euskera toki askotan bihurtu da marroi bat, garbi esan da. Bai, eta gero esaten dute gurea dala politikoa, ez? Hizkuntza politikoa euskara da, gaztelania ez. Bai, dana. Hainbeste inbaditzen duen hizkuntza ez. Ordu nik uste hor, bueno, batzuk alde ongo die, beste kontra, baina azkenian kupoetara ere jo beharko da, ez da? Eta musika, eta hainbat tokitan, eta batez ere tabernatan, komunikabideetan, hainbeste tokitan musika bombardeo ikaragarria daunean. Bai, baina kupota jun gabe nik uste teorian jarrita dauna praktikara eman ezkeo. Bai, baina. Ja, enuk esango hemendik 200 urte eta hilko da noi. Hau da, lanbide publiko batea juteko teorikoki euskera jakin barraok ezela, egitate batea eman ezkeo, eta ni ez banitzen jun, behasainko ertzaina eta guaindala 2 aste, eta behasain baten oso zonalde euskaldune dela, 24 urteko neska batek esatea, en castellano por favor, esate, tu puta madre, en castellano por favor, eta esate, jode, behasain baten baldin barakaldo baten ze izangoa, ez? Bai, baina lege horiek daude... Kontuz barakaldo gaz, Grabatzen ari. Oso arronago barakaldo eta zelan eskerraldea, Bizkaian. Bai, jode. Zelan Euskaldun barri kalea dauela uste dut, kale bat holan deitzen dena. Eta horrekin gadeu mekauen die euskera gora. Bai, ez baina esan nahi aterek, toki ofizialetan, euskera inbarreko tokitan, ez dakit, lazkau baten mediku, pediatra ez euskaldunek, askotan, eta esate, bueno, bat dala, fraude bat dalako. Legez dauna ez aplikatuta da ez errez eukitzea zela, da esatea zela derecho a vivienda y al trabajo. Zurre, orduan, demokrazie beha dala fraude bat. Bai, baina alatu guztiz lege horiek, eta aduz nago, baina lege horiek behartzen dituzte gauza batzutak, baina ez dituzte behartzen demagun dendatan, ni sartzen naiz dendata, eta etengabe dago musika, beti dago musika, baina ez dago belako, baina ez dago Euskal Herriko talderik, Nei denda bate, txino batea sartu, eta txino pribatu batea, eta txino zitzeitea ez dit molestatzen.
molestatzeit, ertzaina da jun, eta gaztelera zila. Nei horrek ikaragarri molestatzen dit, eta molestatzen dit ere, denda batea sartzea, eta entzune ez entzutea, edo komunikabide bat jarri, irrati bat jarri, gaztea, edo dena delakoa, eta ez naiz etorri egurra ematea gazteari, baina oso harrigarri egite zait, gaztea, edo EITB, edo berdin da, jartzeituzten musikak, talde inglesak, amerikanoak, sekulako informazio pila emate izue, baita ze koloretako kantzontzilo jazteituen, eta Euskal Herriko taldeak nola agertzen dira. Bueno, ni alako naiz, eta Euskal Abestia nire gomendatu nahiko nuke, behakin behar du bere buruaren promozioa, lotxa-lotxa, mesedez, hori ez da serioa. Ixa. Bai, horbe, gaztean eta EITB-en eta honetan irrati eta telebista publikoan lotsagarria da zelan begiratzen den gehiago audientzia kultura baino. Eta horrek esteko zentzurik, ez? Publikoa bada hori telebista, ze gaitxik. El Conquist, porque da más audiencia, ez, tio. Eta gaztean, gazterik horri entzuten debelako. Mini beste gauze bat eta hori entzungo dabe, total irratik hori da beran funtzioa, ez? Eta, ze gaitxik imintzen zuz, nik ez dakit, ez dut entzuten... Nik ez dut esaten bestea jarri behar ez da, nik eta ez naiz etorri egurra matea gazteari, baina nik eskatzetena da errespeto minimo bat, bestea jarri, oso ondo, amerikanoa nahi duzun guztik, baina jarri menguak ere eta jarri bestearen pare, gutxienekoa da. Ez que beste leku baten ez dut emingo bertokoa, hor gaitxik edago. Arazo nagusia da, talde ingles batek eukizela kanal gehiago promozionatzeko, eta hemengo talde batek 2-3 kanal dauzkela, kenduta oso kanal txiki, mikrokanal gehiago, ez? Baina era nazional baten esateko, bakaitza ETB, Euskal Irratia, eta baina, bueno, oieke, balioa galtzen nahi die unetik eunea, claro. Patxi López entzanetik, ETB intzon ja, lehendik txarra baldin mazan intzon, debalu hau, baina euneko 80 baten, naita debalu hau, eta horki pelota partiduk eman da poquito más. Hortik aipatzen zinuten, bai, ez da, gaur egungo musika konsumitzerako orduan euskarak oroar dauen presentzia txikina, ez da? Horrek bera ingo dauela, edo? Presentzia txikina ikusten dut oso euskarai. Gaur egungo musika konsumitzeko eran musika entzuleak eukial dauen aukeraketan. Euskaraz entzuteko aukeria, zalantza barik egon badago. Nik uste egon badago, baina zuk bilatu behar dezu eta horrek eskatzen dizu militantzi bat. Ze bestela neoni tuntun ikaragarria sartzen naiz nola izaten da, Spotify edo zinetan. Streamingeko musika. Etengabe datorki zentzun behar deten eta sartuko diate, baita komunen ere sartuko diate hau entzun behar dut. Talde hau, sartuko naiz ez dakize den datan, zaran eta musikari ongo da. Ez dakit noa jungo naiz eta ongo da toki guztitan. Euskal musika edo hemengo taldeen musika entzun nahi bet, espresuki jun behar dut bila, eta jakin behar dut izena, eta jakin behar dut edo abestiaren izenburua, edo ez dakit nola esan, militantzi bat eskatzen du azkenian, ez? Eta ez luke hola behar. Bueno, hori da. Josu, ez da gizauza gaineratze gure zein horren? Bai, nik uste horrek irango dauela, bai horregaitxik militantzia bat dauelako eta egondalako. Eta, bueno, musika alternatiboan munduan holan izen da. Osea, horrek irauten deu, hor komunitate bat dauelako eta jarraitzen dauelako purbet eskibetan horrek sartzen dut zuezan gauzek. Hori Spotify eta gertzen jatu zen listak eta horrek, horretatik kanpo bizi garanok, beti, hori gitxi batzuk izango gara. Egongo gara. Eta, bueno, buelta ingure eta purbet inglesa eta egia da oina arte eukidegula amerikanuen influentzia pilua, Hollywood eta zinean adibidez, dana izen da Hollywood eta etorri jakuna dana izen da amerikano. Gaur egun bai dauela globalizatuago eta etortzen jatzuzek pelikula seriak eta Koreatik eta Japondik eta Inglaterratik, Frantzitik eta euskal zineak garrantzi pilua deko. Lehen saiatzen zen dana igual era amerikanu bat nintzen, eta nik uste hori kagada bat izan dela bati. Baina, uste apur bet, oindik injarra dekola,
Amerikar kulturak, baina ez dakit, nik uste dut beran pisu gaitxik jauziko dela momentu baten. Eta alde horretetik, bueno, etorriko dira beste batzuk, beste gigante batzuk, baina zikeran igual jakingo dugu olio batzuk hiltzen, eta ni vegetariano nase, baina eta inglesa ditziko dugu beste alde batera. Igual eduko da hori, eta... Ados. Bueno, okerrez banabil eta hauxe buruz nabil, baina jaurlaritzak proposatu da behin haun 2022ko aurrekontuan bueltan kulturaregari bideratuko dan diruan erdixa EITB-era bidaliko da, EITB-era, eta ez ETB-era edo Euskadi Irratira, baina diru aldetik, baliabideak jarriko dielakuan, nahikoa izango da? Baina esketana trampakin dago. Osea, ETB bat sortu zen, ez emagarren urten sortu zen. 83 edo, holako zeo zer. 83an. Ni akordatzen ez gu ume ginela, eta gaudela, etxen da, ETB eta erderaz, orduan zen oso kanal minoritario bat, eta gaur egun, esate dizut, ETB-i, euskara gelditzen bazaizkio 500 urte, ETB-i 100, ETB bati. Eta mantenduko da, askotan mantentzean bezala, korrektismo politiko bategatik mantendu beharra daolako kanal bat, beste gauza asko mantenduko di bezala. Eta ez dakit Eusko Jaurlaritzak idazlek subentzionatzen ditu, daola, baina batzutan emateit itxura liburu batzuk subentzionatu beharra daudela bezala, euskeran alde gaudela. Postureo bat. Postureo bat, eta zuk euskera inbadezu, normalizatu alde guztietan, obligau langile publikotan euskera ikastea, euskeraz lan egitea, eta orduan izangoa normala, eta besteanak izango partxe puta batzuk, ezertako baliaztuenak, nire ustez. Zuen ustez? Gehien bat, honek esan dolako, endaia baten ez, naparro baten ez, zatik ezin da, baina hemen erramienta daude, egiteko. Bai, artean bepastan da, adibidez guen jeinen, emakumeen erakusketa bat itzen da, como, venga, eta ja eskuek arbitzuten da bez, eta que bien hemos cubierto esto. Todas contentas. Pues no, que no, tío. Oire beste tonteri bat, guain gauza asko emakumeekin, euskerakin antzea aire pasatzen. Eta horki, kubritu bat ezkurtzea kupo danak, eta talde bakoitzen emarkoek. Emakume bat, kalbo bat, potolo bat, bizardun bat, eta ez dakiz zer, esateko danon kupo beteta dela. Nik ezagite nola esan duen ezpaitet jarraitu albiste hori, ez da? Baina kulturari laguntzeko emango du dirua, eta horren erdia... Aurrekontu kultura arlora bideratuko aurrekontuaren erdia EITB taldera bideratuko dela. Bueno, ez dakitzen bat egongo dan Euskarara sustatzetik, Hori da. Netzak hor bi trampa daude, ez? Batetik pentsatzea komunikabide bati eman da kultura laguntzen aitzela, ez? Kultura lagundu nahi badezu, asteko eta behin sortzaileak lagundu. Osea, eta lagundu hitza ere komatxo artean jartzen dut, Zen lagundu, hemen karidade amateakin nasten da, eta ez da hori. Orduan, lehenbiziko trampa hori da, eta bigarrena, EITB-ri emateak zesan nahi du. Ze portzentaitan lagundu behar du ETB bat, ze hiltzorian daukate, eta naita haidia, nabarmena da, ze deskonpensazio dagon, bueno, ETB bi, nik ez dut aspaldin ikusi, baina ikusi besteik ez dago, goizetako debatea, gauza buedanak, ze diferentzia handia dagoen batean eta bestean, ez? Orduan, kulturari lagundu, bai, baina euskal kulturari aizea edo zertaz aigea, ez? Hor dago trampa bikoitza gainera. Nola laguntzen dira ba sortzaileak, ze laguntza bielko leukie kultura sortzaileek? Limosnes arago. Nik uste, zuk esan zuen bezala, karidadea eman da behintzet ez. Zeratik, karidadea eman da, iten da netzat sortzaile bat kasi, bueno, netzako humilazio bat izango zen behintzet. Normalizatu gauzak, punto. Ez da beste zer behar. Teorian dauna praktikan jarri eta kitxo. Eta zuk lortzen behar euskera normala izatea, normala izangoa, eta bestela ez. Eta bestela izangoa, talde honi esan duena, ETB eman dion bezala, talde honek kobratu, ez dakit, junkera kobratu zen bezala, subentzioa juteko ez dakit, baina dana trampakin daun.
Zuen, bueno, azkenengo galdera ingo dut tarte bat zabaldu aurretik zeuen dako, espero galderaren bat ingo dozuela publikotik, baina zuen, astapenetan musika entzuten hasi zinetenien, gaur egungo eskaintzari dago kixonez, nahiko desente aldatu da konsumitzako moduak, urte gutxitan esango neuke asko aldatu dela, orduan hasieran musika entzuten hasi zinetenien, eta gaur egun, euskarak eukialdaben presentzia, obera, okerrera, asko aldatu da, zein da zeuen iritzia. Bakoitzaren esperientziatik oinarrituta. Nik askoz gehiago entzuten dute euskaraz oin lehen baino. Baina, lehen esan duten moduen, hori, gure artean, bueno, oin musikarien ni musikarien eta... Suerte! Baina, aritzuk zeupe, musika profesionalizatea ez da zure ametsa. Hombre, segun, Kiss bezala izateko bai. Bai. Gaizki bizitzeko ez. Ados. Jarraitxu Josu. Hori dinot, akabuen musika munduen zabiz, beste musikari bete batzuk ezer duten zuz, eta Berton bizitxe, Euskal Herrien, Euskara zitzen dabe musikari asko, orduen nik askoz gi hau konsumitzen dute musika euskeraz, beste hizkuntza, bueno, bai, aldi bereaz, hori mungin talde piloa gauz, euskara zitzen dugunak, Donostin, Bilbon, jasi dire beste talde batzuk lagunek lehen zitzen zeurienak asko be aldatu indire euskerara, eta ez dakit segaitxik dan, eta guztetan jazte, eta postu itxenaz, lehen neukan geuse hori, jode, sin más, ez? Gi hau guztoko talde anglosajoi bat, oin ez dazte pasta, jode, nire talde favorito honek dire, Apai, erakutziko dugu tok. Eta nire lagunek dire, ¿qué más quieres, ez? Gi hau entzuten dut euskeraz. Oso ondo, Garbine, zure kasuan? Nik lehen askoz gehiago entzuten nun euskeraz, baina seguraski euskal musika presentzia askoz zabalagoa zeukalako toki guztitan. Eta presentzi zabalagoa eukitzaz aparte, esango nuke variedade askoz ere handigoa ere bazeola. Bueno, ez dakit, Mikel Laboa, Benito Lertxundi, oidanak, eta bazenun Torikitixa eta ez dakin nolakoa, eta Tapia eta Leturiaren bideare bai, eta Rokare bai, eta Jotakie bezalako martzianoak, Banete Uamba bezalako are martzianogoak, bazeon eskaintza oso zabala, nire ustez, eta presentzia handia. Orain, jarraitzen dut, oendik ere, euskal musika entzuten, baina espresuki jarri behar izaten dut hortara. Militante bat zara, ja. Hori da, beharko. Aritz? Bai, nik nola musika da nagoendik entzuteten CD-tan eta diskotan, ez dakit gaur egun ze Spotifyen eta ze presentzia eta daukien, baina entzutet, etxen dauket danetik, orduan danetik, gazteleraz, inglesez, euskeraz. Zure kasuan ez da aldatu, asko... Ez oso gutxi. Ja, prohibitzea jutenen CD-ek eta hola, plastikon roi honekin, orduan igual. Vale. Musika zela entzuten dozula, esan dozula Aritz, Garbine, zuke gaur egun, zela entzuten dozu musika, ze euskarritan entzuten dozu? Asko, entzuten dut, alabak erosizun CD irakurgailuitako bat, orduan berreskuratu ditut, ze, ja, dauneko ez da kotxean ere. Leno, nire bulegoa hoxe zan, autoa. Autoan jartzen du musika, eta ni bakarrik, eta karratxinezaken, eta kantatu. Eta orain, autoek ere ez daukate. Ordenagailuek ere ez daukate, CD irakurgailurik. Orduan, Spotify ere badaukat. Familia osorako hartu gendun. Orduan, Spotify ere entzuten ditut, baina, bueno, txoratzen naiz, bila. Eta insultante xamarra ere bada. Hartzen dezu euskal abesti bat, eta bapatean, eltze zaizkitzu, denak zaku berian sartuta, bani zer daki zer, ez? Baina, bueno, hori da. Eta Josu, zuk ze euskarritan entzuten duzu musika gaur egun? Nik kotxe barri hori zineuen eta ez teko sedantzako. Así que oin pendriveak eta MP3-ak eta
Horrek entzun behar dut ez, eta soporte, bueno, ni apur frikitxuenaz kasetan eta entzuten dut, guztien jatelako grabetak kasetan, eta ez da, kasu beta, sin más. Eta super txarto entzuten dire, aitan kasetak eta edaman kasetak, ertzainak lehenengoa, kotor kasetean, eta super txarto entzuten da, ez dakitz puntu magiko hori deko, eta MP3an kontrakoa da. Eta Spotify eta horrek entzuten dutez, ez azte guztetan, musikariontzako, musikariok sortzen dugu, eurek negozio egiteko bidea, ez da, materia prima hori. Eta rabia emoten zu, baina, irabazitzen da, handiagoa direlako. Monstro bada, ez da, lehiatzeko horren aurrean, ez da? Irratian ere entzuten dut, azu zaite esatea. Eta zuzenean entzun behar da. Bai, baina aukerik balda. Zain beste aukera gaur egun, zuzenean entzuteko. Batetik pandemia zala etzala, zenbat kontzertu entzun ahal izan ditugu. Nik itxi. Jo ahal izan dutezenak, baina gero ikusle moduen gitxi. Oin badirudi pandemia pasatu ez, baina ontxe beste gare baten azela eta ontxe bertan bintzat kontzertu eta asko programatzen dabiltzela. Baina 80ko hamarkadan be, movimentu ondisa, egon zala zalantzarik ez, musika zuzenekoak antolatzeko moduak be asko aldatu die, ez? Nun geratu ziren garai bateko jaialdi makro banegu gorriak belodromoa bete zaueneko jaialdixak, oin ikusten dozue aldaketarik alako jaialdi handixetan musika jaialdi handixak antolatzerako orduan? Hombre, azkenekoa berri txarraken despedida, izango zen ez, hola makrozea bat, baina, bueno, lehen, ez dakit, igual politika eta musika lotutago zeuden, eta nik uste asko alde hortatik izango zela makro jaialdik. Eta hola, gaur egun ez dakit ze taldek eukiko luken potentziala, inkluso 3 edo 4 jarritare, juntatzeko 15.000 pertsona edo. Hemen, ez dakit. Talderen batek, igual, bueltan datorren talderen bat, edo olakoren bat. Olakon batek, igual. Bueno, eta belako eta hola bai, baina, bueno, ez dakit, baina... Kosta ditzen da sarrerak bezaltzea. Berbada ez dira makroak interesantenak, ez? Nei, ez zaizkit behin ere hain interesgarriak iruditu ez da 80ko hamarkadan ere, Eta hola betetze zienean zeak, niri atzea puntu bat ere egiten zian, Nik uste hori mitifikatuta ere badaukaula neurri handi batean. Nik uste kontzertu txikiak eta formato txikia nire gustorako egokigoa da, eta gure herriaren txikitasuna ikusita, uste dut hori dela guri... Formatu txikiaren aldekoak, orduan. Hemen be hori gaztetxen zirkuitoa dekogu, eta hori ez da leku askotan pastan, oso garrantzitsu da musikariontzako, hasibarriontzako batez be, zelan hori herri bakotzean hile gaztetxe bateko zuen, eta holau zirkuito baten jotea, hiri baten bizi bazara, Madrid baten, Barcelona baten, alokatu inbar dozu sala, eta bestea, ez da hain erreza hasikerarako, ez? Eta gero dauen giroa gaztetxetan joteko momentuen be, nik gustokoen dekotena, eta gero publiko modu duen be bai, izango da gustokoen dekotena, ze ganera benetan ikusten zuz taldeak, eurretik, trampa barik. Gero makrofestival horrek niri agobietzen doztie joten dut be bai, ze, karo, honetaz bizinaz eta BBK Live eta hauetan. Baina horrek dire, hori makrofestivalak, zerbeza saltzeko eta juerga montatzeko, eta ni publiko moduen joan nazenean ez naz entera kontzertu batetaz berez. Neukan moskorragaz. Fansaren helburuarekin eta listo. Bai. Bale, bueno, ja denbora gortu jaku mai inguruana, baina bai gure dugula tartetxo bat iztia, baten batek galderarik ingo gura balau. Eskertuko ginuke, baten batek galderatxe bat itxia gure badau, mikrofonua momentita baten pasauko dutzuegu, eta baldago galderarik. Bale. Txiko ez zuai. Bai, entzuten da, bai. Simun, zuretako da galderia. Bueno, pentsetan dut ingutzuela lehen hau, bai, baina zuk lukieken kantetan dozu nien, batzutan emuten dago inglesez abitela. Hori gureta da, ero...
Claro, igual, bai, eske askotan nik idazten dut fonetika gaitxik. Eta zeu zer dekot, eske nik ikusten dute hizkuntza beste instrumentu baten moduen. Askotan kanta baten ez dut ikusten hau esan gure dut. Batzutan bai, pasten da eta guzu hau esan eta landu itzen zu. Baina beste batzutan zeu zer dau ideiaren bat eta hortik hasten az lantzen, ez? Eta hasi ginenean fonetikak asko itzen zegoen. Gitarran akordeak edo pianuen hau eta bestea, eta horregaz batera fonetika hasi joan. Eta bokalak, eske bost dekuz, ez da hain gatza. Beste hizkuntza batzutan gehaudeki ez, baina guk bost dekuz eta guztan jaztez honek bokalak hemen, eta hortik hasten zara, eta bibu, eta gero jalantzen duzu koherentzia edo koherentzia azteko letra bat, baina bai, askotan emoten dugu inglesez nabilela, edo ez da ulertan. Igual be, abesten dute zen geuzek, ez da ez igual genero hain markau bet emoten dugu. Hori, ez da beste kontu betala. Baina, bai. Estetika gaitxik da, edo... Niko asko be ez dut bokalizetan. Orduen, geuze asko dauz, ez da hain erreza. Izen lehi estetika, izen lehi nire ahoskera txarra apurbet abotza ben azala, nik ez dakitxa besten, oin nabil ikisten, prozesuen. Horti biziaiz. Claro. Oso ondo saltzen bere burua. Bueno, ez que punka bezer da. Beste galdereik badau? Bai, haupa, eskerrik asko. Oso ondo. Gure gazte garaixan, txokia izaten zan, euskal musikarixak eurak esenari zuen euren artean, ensaiuetan eta gaztelera erabiltzia. Arritu eitzen ginduen horrek. Euren disko guztiak euskera zian eta euskal zale moduan agertzen ziren, baina igual lagunketan ibili ez, antolaketa baten, eurekinan bertan esenari zuen, eta euren harremana gaztelera zan zatia handi baten. Ez dakit hori horrela mantentzen den, edo aldatuta dagoen, eta zueik euskeratik, euskeraz bizizan zari ebetidanik, eskolak eta horrela jaso izan dituzue, ia zein dan zuen hizkuntza esenari zuen, zuen artekoa. Niretzako da, hau? Bibiontzako, musikarentzako. Bueno, zoritxarrez bakigu gaztelaniaz edo euskeraz ez dakin bat dauenean talde baten, askotan pasaitzen gara gaztelaniaz hitxera. Gure taldean, nire bi taldeatan, bata kolombiarra da, Cristian, eta bestean Krisek ez daki, ulertzen dugu. Baina, bai, askotan teknikari batzuk ez daki euskera, eta erdera sortzen da, gaztelera sortzen da giroa. Eta pena bat da, gero euskal giroatan ni oso gusturen hau. Eta ez nintzen harritu beharko, baina eroso egoten naz, igual ez dakit zeharretara goazenean, eta hango gaztetxeko jenteak azberbetan zauzenean, eta dana itzen dozun euskeraz, politxe da, Bizkaian ez dugu hainbeste euskera itzen egunkortasunean, egunerokotasunean parkatu. Orduen niri guztetzen da ez dalako, igual zuok Tolosan eta Ataunen edo gehu itzen duzu euskeraz, eta normala da, mungin ez da ainoikoa eta hori, baina eske holan da. Bategaitxik, uste Katalunian ez da bela hori itzen, ez? Eske errezagoa da entzuteko, baina hamarko talde baten euskeraz ez dakin bat dauenean, erdera pastan gara danok. Eta holan da. Gero guk, egia da eskolan aipatu duzu be ikasi dugu euskeraz hori be, onja ez da holan, baina igual herrietan edo bronka botaten dut zuen gaztelera zibiltzen bazine, errekreoan edo lagunekaz. Eta hori izan igual apurbet, gaztelera zitzea zan apurbet aurkako zeuzer.
eskolan eta klasean euskeraz edo eta gero, nik euskeraz indot, aita eta ama euskaldune dire, eta nik gazteleraz eskolan ikasi neuen. Baina egia da nire ikaskideak eta gehienak gurasoak erdaldunek zirela. Orduen errekreoan eta, erdera jitzen zan gehiago. Eta hori, bronkak eta ikusten zen duzen, gero ja kontutetuten zara, ez da? Itzentzue, saia duten dire, euskera sartzen eta horretarako, ez dakit, horretarako indozuelako zuok hainbeste lan. Baina hori, umen artean zan, apurbet, rebeldikeri hori erdera zingu eta palabrota, hasi. Eta zela bizida Enrique eta de Benitoren taldea, Unidad Alavesa? Ez, nik uste asko dependituko gola taldekideek ama hizkuntza euskera naturala euki edo ez guk gure kasun bostak gea ama hizkuntza euskera daukeunak, orduan gure arten uneko 95 euskeraz izaten da, gero juntatzen bazea talde batzukin edo euskaldun berrik edo gazteleraz, ez daukit nik inu garazoik gazteleraz egiteko, baino asko izan daike zuk esan dituzun talde horiek, igual euskaldun berrik edo izan da naiz eta euskeraz abestu, zarama batek adibidez, harritzeit behaien arten, zarama igual beste ketzuken putaideak euskeraz, Roberto Mosok igual zekin bakarrik ez dakit, baino Simunek esan duen bezala, bat baldin mao euskeraz ez dakina, egiten da erderaz, igual horregatik izango da zure garaiko arazo hori edo. Beste galderarik, badau? Ja, laster kultura tetxiko duzkue, baina azken galdera baterako tartia ongo litzake, gure badau bat ematek. Ez. Bastakit, azkenengo maingurua izteko moduko hausnarketa bat eskartuko dutzuet. Apur bat, roka eta euskara, 80ko hamarkadan eta gaur egunean apur bat landu dugu. Ez dakit, gaurko saio horretatik nabarmenduko zinuketen ideia edo titular bat zein izango zen. Aritzen denetik hasitzea, Garbin eta gero Simunek. Jende asko etorri ala ni ikustea eta eskerrik asko. Zesakona. Titular nagusi bezala bai. Eta Josu Zabala rekuperatzeko, begiko operazioa, hombre. Izton tipoa dela. Garbine? Nik egia esaten nahi bazu ez dakit ez da ze esan deun ere, Baina, titularra nik uste bi hauek diela titularra ez da, batek hemendik aurre euskera zingo dulako, eta besteak zuke esandako hitzoiei uko indilako, ez da. Eta euskara nola zan, eske... Beldur zertala apur bat euskara zitxiari, gorroto zagoela garai baten, kilometroa moduko jaialdi baten alako gazten aurrean jotzea, eta beldur zotzala, eta ideia zadatu dago. Eske beste puntualizatu, ja kilometroak esan dekela, kilometroak eta EAE baten festa horiek mantentzeke, etzukik inungo zentzuik, gaur egun, nire ustez, oire esan ingo jat, eske ez... Zergatik ez dago zentzurik aritz. Zeratik, herramientak zeudekelako hemen, euskera bultzatzeko puta mierda horiekin gabe. Punto. Iparralden beharko dira, Naparron beharko dira, baina hemen ez die behar. Nahi baldimada ez behar izatea. Barkau. Bale, Garbine, titularra horrekin apur bat, batak zein besteak euskara sortzen urtuen egingo dagoelako, gainera modu naturalean, hori apur bat. Bai. Oso ondo. Eta Simunek? Zure titularra? Ni bez nasaklaretan. Nire pentsamendu espiral formakoa da, eta ez dakit ezer rolan konkretu eta ez dakit nik ezer esan duten. Nitaz, baina ez dakit gusture gauzta. Placer bat da olako momentuek eukitzea eta olako tertuliak izatea. Eta beste galdera bat, azkena ja in extremis ingo duguna. Konpondu ez dugu ezer konpondu. Nik ez dakit galdera da, nero konklusio gisa, ni olako inguru, euskaran inguruko kontuetan etortzen azenean entzutetenean, askotan urtetzen naz, etxituta bezala, edo penatuta, eta gaur be, piskat sensazio horrekin urtetzen naz, eta uste dut, Simunek komentatu dabela, gaur egun
musika talde euskaldun asko da zela, berrixak, gaztiak, eta uste dut, bueno, ez dakit, nausila morunde konsidetanaz, pixkate eredu horreiri, egon bigarela begira, ikusten ze datorren, eta horrei be kasu eitzen, eta uste dut, bai erakundiak bai behar ditugu, baina uste dut guk ikusletan zule bezala be apoia bitxugula, ero... Zer irutzi dakutzu gogo eta horren bueltan? Eman barko jo berriz esateko. Bai, ez dela ondo ulertu, bale. Kendo maskaria, mierda. Ez, pasaten emilena, olako hitzaldixetan eta beti ni behintzat urteten azpiskat, penatuta euskaraz, ez da ditzen asko, ez dakiz, eta egisa da nik sensazio bakotela, generazio musikatalde berri asko datorrela, euskaraz itzen da bienak, euskal gixan, Bizkaia inguruan, iparalden, eta ez dakit, uste dut erakundiak behar ditugula, baina ez dakit herriztako hori kontzertuak, eta hitzaldi honetan bai horrei baloria mutia bai importantia dela, ez? Askotan garatzen gara atzeko ze izan ginen, ze estotan, eta horri be, momi jakola, ez dakit, baloria edo bai gaineratu, ez dakit. Bai, ez da, hoi bai. Bai, euneko eun, ados, Euneko eun netzako maule baten atatzea xiberrutz, nahiz da nahi rega ez gustatu, da la letxe, ez? Eta hola, egongo dia 1000 talde, esate dizut, ni nola teknologikoki, ni personalki atzeautan nahon, enez asko enteatzen, baina seguro dela 1000, eta horiek beharko dutela publiko bat, eta instituzion zai baldin badaude talde horiek, ni marko diaz, ez da etorri behar instituzioz batik, laguntza, ez dakit, pixkat postureo laguntza bat, ez dan bat, eta, bai, erabat ados. Eta alde hortatik, bueno, optimista izan nahi duena, izateko, nien naiz, baino. Bueno, a ber, nik esango nuke arrazoi osua daukazula, eta ni bederen saiatzen naiz, 80ko hamarkadaz hitz egiten dudanean, ez hitz egiten nostalgia merkea erakutsiz, ez? Ze horrek ez garamatza inora. Nik uste gaur egun badiela taldeak eta badiela euskeraz sortzen dutenak, fallatzen duna sarea da, nire ustez lehen eta 80ko hamarkadara noa, ez nostalgiaz, orduan sarea oso potentea zan, gaztetxeak, sekulakoa zan, horre txarrenak ere, toki bat zeukan, eta gaur egun nire ustez horrek fallatzen du. Eta behar bada kilometroak, hortarako ere behar da, ez da? Musika taldiak edo, pixka bat toki bat eukitzeko, ez? Elkartzeko eta batzuk besten berri eukitzeko, ez baitaukagu hori ere. Mungian dauden talde txoiek zeinek ezautze ditu, barkatu esatea, baina mungian ezautze dituzue. Nik endaian ez ditut ezautzen. Eta hori da tristea, ez daukagula sarerik, ez dauzkau komunikabide potenteak, eta bar. Bueno, nik puntu positibo mongo, zet. Egi da, gu hasi ginenean, nek esteko zer ikusirik euskeragaz, eta igualgi hau estiloagaz, itxen genduen estiloagaz. Belako gaz hasi ginenean, oindala 10 urte, bakarrak ginen igual estilo horretan, estilo bat bada. Eta hortik aurrera ikusi dut, Euskal Herrien indirela gure antzeko geuz egi hau, eta gaur egun, hori mungiako taldeak aipatu dute, ni gaztean az, aia ez nazain gaztea. Ni jau eta 10 urte ingo daz, eta ni baino jente gazteagoa dator. Eta gaztetxanetan eta errelebo generazionala dauen gaztetxatan, ni baino askoz gazteagoak dire. 18-20 urteko jentea dau, eta beste ikuspuntu bet dekie, eta niri pilo bat guztien jazte euren ikuspuntue. Eta mungiako talde horrek inok ez deusenak ez duten, pentsa molde horretatik datoz, eta ni ahorro nahu horretaz, eta helduko diren daiara. Ni oso arkaikoan sare sozialan kontu egaz, baina gazterien artean funtzionatzen dugu. Eta horbe, euren artean konponduko dire, eta
eta ezetuko dabe euren artean. Eta bai, egia da guk ezin garala egon erakunde itxaroten edo politikari itxaroten gu laguntzeko, eta guk sortuko dugula, gure militantziagaz, eta bultzatuko dugula hau, sostantzean itxo ingo da. Baina, belaunaldi gazteak ondo datazela uste dut. Behintzat, gure betiko komunidade horretan. Oso ondo, ondo baderitzo zue, honekin bukatuko dugu, eskerrik asko, hiru islari xoi, placer bat izen da, ohore bat, espero guztu goikuko zinutela, datorren eguaztenien, gaur 8, beste mailinguru bat ikuiko dugu, feminismoaren bueltan, roka eta feminismoa, zertan egin dugu aurrera 80ko hamarkadatik. Itziar Ziga, Miren Aranguren, eta Jokin Azpiazu ikuiko ditugu hemen maixan bueltan. Eskerrik asko etortzeagatik, eta hurrengo arte. Bueno, eskerrik asko, Wow.